Bai, eta gaur probatuko dugun beste jokoa, Alex Kidd with Stella The Lost Stars deitzen da, eta esan behar da hau ez dela Alex Kidd protagonista duen lehenengo jokoa. Egiari zor, lehenengo jokoa Master Systemen atera zen, eta hori zen Alex Kidd in Miracle World, orain dela gutxi, aurten bertan bertsionatu den jokoa ezta, eta oraintxe bertan bere bertsio garkotu bat atera da kontsola berri guztietan, PlayStation Lau eta PlayStation Bosten, Nintendo Switchen, Xboxen, Steamenen ere agertu da bertsio berritu hori. Hori izan zen Alex Kidden lehenengo jokoa, eta hau da berez bigarrena, arkade makinetan atera zena lehenengoz. Eta gero, beste bertsio bat atera zen Master Systemerako. Baina hau garatu zen, printzipioz, arkade makinetarako. Ikusten duzue, hau bai dela plataforma joko bat, bete-betean. Normalean egiten duzun dena dela aurrera edo atzera joan eta salto egin. Batzuetan tiro egin dezakezu, gaitasun hori lortzen baduzu. Eta argi eta garbi dago ikusten duzue oso erraz hiltzen zarela, oso erraz. Edo zein gauzarekin topo egin eta hiltzen zara. Adibidez, txori horrekin. Ez daukazu bizitza gehiagorik edo oso bitxia da. Ez da gaurko gure ikuspuntutik bitxia da hori gertatzea.